Kaixo, lehen tximeleta marraztu dugu, gero margotu, eta orain tximeletaren deskribapena egingo dugu. Gogoratzen duzu zer den deskribapena? Bai? Bueno, posten naiz. Deskribapena da ikusten ari garen gauzak nolakoa den esatea. Bai, orain tximeleta begiratuko dugu, eta zer ikusten dugun esango dugu. Nik ikusten dut burua. Ba, hemen jarriko dugu. Burua dauka. Burua. Zer dauka buruan? Begiak. Bi begi. Bat, bi. Bi, begi. Zer gehiago dauka? Antenak. Bat eta bi. Bi, antena. Eta xurgatzailea. Edo xurrupatzailea. Xurgatzailea. Buruaren azpitxoan zer dauka? Toraxa. Toraxa. Eta toraxatik bat, bi, hiru, lau, hego. Lau, hego. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, hanka. Sei, hanka. Eta azkeneko zatia, abdomena edo sabela. Nahi bauzu, sabela idatziko. Sabela. Edo, nahi duenak, idatz dezake, abdomena. Ondo? Eskerrik asko, agur!